Azken aldian dana txarto ateratzen zait. Dena ez, Milena azaldu da. Bueno, eskerrak horri, ostantzean, Nekane, ez zaita inezkorra izan. zelan ez ba. Ondino ez dugu topatu droga banaketaren iturria. Bueno, baina horretan zabiltzate eta aurkituko duzu, Ez daki banik. Eta hori, gitxi balitz. Egun santu osoan, Abel gainean daukate ulitzar baten moduan. Eta gainera arratsaldean deklaratzera joan behar dut. Urduri ez da. Ba bai. Baten batek begikoa bota didala emoten du. Bueno, behintzat onartu duzu gaizki zaudela eta hori aurrera pausua da. Ja, baina aurregatik ena sobeto sentitzen. Nekane, zergatik ez gara etxera joaten? Zerbait jan, deskantsatu eta indar berrituta sentituko zara, arratsaldean deklaratzeko. Ezin dut, beharra dauket. Ja, nagusia zu zara, ez da? 2 ordu libre hartzeagatik ez da ezer gertatuko. Ba, egia esan, ez? Batzutan ahaztu egiten zaizu zeure burua zaintzea. Zer Montre, arrazoiak gauzu, guazen etxera. Benetan? Arrazoia eman behar didazu behingoagatik? Nik beti emate dizut arrazoia. Beti. Bai, egia da. Gezurtera lakoa. Bueno. Eskerrik asko zuen arretagatik eta galderarik baduzu, Oso ondo. Zertan zabiltzate? Ba, proiektuaren aurkezpenarekin laguntzen ari zait. Entxaiatzen ari ginen pixka bat. Ah, nik laguntzea gura ez eta mimik bai. Kontuan hartuko dut. Niregatik orain ez haserretu, Nekane. Txantzetan nabil, neska. Gainera, mesede galante egin didazu. Kokotera nengoen bere berbalditxoekaz. Ara bestea. Egun osa kontu berarekin banen bil bezala. Ha, ez ala. Komunera joaten danean be, antxe egiten dio. Ara! Bueno, eta zu zer, mimik, zelan, gure emaztetxoa? Bueno, tira, Momentuz, emazte gaia. Ez zaizu askorik falta. Ba ez, data jarri dugu. Noiz. Ekainaren 22. Jode. Baina nire bizimodua ez aldatuko, Ja, eskondu ostean, audientzia eskatu beharko dugu zu ikusteko. Eta behin umeak izan dakoan... Altan botako zaitugu. Aizu, izutzen hasi naiz, Eixe bada gure asmoa, neska. Bueno, zi egiten dizuet, astean behin elkar ikusiko dugula. Hitz ematen dizuet. Ados? Ados. Bueno, ba, asteroko bilerengatik. Asteroko bilerengatik. Tori, zeuk irakurri. Zer da? Homosexualitateak aspaldi utzi dio gaurko gizartean tabu izateari. Egun normala da edozein lanbidetan homosexual deklaratuak aurkitzea. Berdin bulego txikietan edo lantegi handietan. Horren adibide dugu Nekane Beitia, Arraldeko ertzain burua. Hori neunaz. Nolatan deklaratu dute hau? Zuk eman diezu baimena? Baimena nik. Sorotu egin zara? Orduan? Ba nik zer dakit. Odol txarrekoren bat izango zen, seguru. Zuk uste? Joen aroa, gureaz da sekretua. Baina ez dut ulertzen. Zelan aipatzen duten nire izenarik baimena monbarik, Eta zelbururekin, zertarako? Ba ez dakit. Nik pertsona bakarra ikusten dut honen atzean. Abel. Eninduka herrituko ez. Gure jakin eta handik gitxira periodikoetan. Kasualietate lartxo, ez da? Ba bai, baina ez daukagu frogarik. Hala ere, binda patetiko hori egitea. Patetikoa, bera bai patetikoa. Ba horrekin mine egingo dizula uste badu. Mina emon ez dakit baina, zutan ipini nau. Bueno, ez gaitezen itxutu. Ez gaude zigur bera denik. Bueno, nik ez dut beste inori imaginatzen. Horrek ez du etxiko nik kalean itxi arte. Joder! Esklusiba saldaldu zue. Bai, diru pila irabazi du, esklusibarekin. Ba, gaur ez da beste zerrentzungo herrian, Ja. Hala ere, begiratu alde ona. Hemendik aurrera ez duzu disimulatzen ibili beharrik izango. Bueno, aspaldi itxi genion guk disimulatzeari. Oso bikote polita egiten duzue. Ara bestea, hori badakigu. Eta bueno, lotxatzen ez pasarete eta elkar maite baduzue, ba aprobetxatu, ez? Barrazoi duzu. Bueno, zer hartuko duzue? Nik limoizko friskara Zerbeza bat, Oso ondo. mesedez. Gabon. Gabon, Nekane. Ai, azkenean etxean. Ta? Zer moduz ikusi duzun Mimi? Ondo? Bueno, sedazioak kendu ostean hitzartu eginda eta nahiko ondo. Bihar segurenik etxera bidaliko dute. Benetan? Hau poza? Zutaz galdetu dit. Biok azaltzea espero zuen. Ez zaizkit ospitalea gustatzen. Nuri bez. Baina handauenak eskertzen ditu bizitak. Bueno, beti ere ez da horrela izaten. Segunetan nola zauden.
Naroa, aitzakirik ez. Nigaz ez duzu disimulatu behar. Enabil disimulatzen. Badakit mimigaz minuta jarritzen duzula. Baina holangoetan gauza horiek alde batera utzi behar dira. Bai, arrazi duzu. Nire arrokeria alde batera utzi eta joan egin behar nuen. Gainera hemen ego naiz tripa jaten. Esan dizut noiz hauze dala zugandik gehien gustatzen zaidana. Zer? Ba, zure okerrak onartzeko duzun errestasuna. Inbidia emoten didazu. Niri desente gehiago gustatzen zait. Bata bestearen gandik ikasiko dugu. Bueno, arriskutik kanpo dago, gure mimi beraz. Ba bai, eta etxera joteko desiatzen. Bakizu eskontzarako hau egin behar duela, beste egin behar duela. Bai, imaginatzen dut bai. Dena den, hau dana pasatakoan, ondo legoke zuek biok berbalditxo bat eukitea. Lan argitzeko. Bai, amantxo bai. Zein dut berarekin. Ondo. Baina orain afaltzera. Zer dago? Txoin, txitxarroa labean. Ta usaimen hori? Ze uste duzu? Polizia naiz. A ber... Kaixo. Kaixo, lazana. Zer, tarrera hau zergatik? Gauza daukat kontatzeko. Ja? Lana daukat. Abai? Lana? Kontatu dana. Udaletxerako proiektu baterako. Germanentzat egingo dut lan. Germanentzat? Hori bai enuela espero. Beste enpresarentzat egin nuen lanaren berri izan du eta kontratatu egin nau. Pasorionak, neska. Azkenean zure beharra saritua izan da. Alaxe da, bai. Ondo sentitzen ez berriz ere. Lehiaketako rollo txarrak alde batera utzita. Ze ondo. Oso harro nago zutaz, Naroa. Emakume saiatu eta egoskorra zara. Badakizu gura duzunaren alde borroka egiten. Eskerrik asko. Hala ere, gauza guztiak ez dira inerrezak izaten. Zara nita zibiliko. Nik ezin errezago ipini dizun, eh? Ja, baita zean, Bueno, eta, zer modu duzu? Nire beharrari buruz ez dizut berbarik ekingo. Gaur zure eguna da, eta ospatu beharra dago. Non daukazu ardo bereziura? Uste du zabaltzeko momentua dela. Arrazoi duzu. Motilaren bila, noa. Aterako gara gauean lanpostu berriaren ospatzera? Baina atzo ospatu genuen, ezta? Bai, baina afaltzera gonbidatu nahi zaitut. Eta ezin dugu beste egun baterako itxi? Noski, ez dago presarik. Beharrez lepona bil, Naroa. Ulertzen duzu, ezta? Lan asko eta gogo gutxi. Zer duzu nekane? Ez ebez, beharreko kontuak. Azken aldian dana txartu ateratzen zait. Droga banaketaren ikerketa zari zara, ezta? Hori bakarri balitz. Zer gertatu da? Ez dut horretan pentsatu gura. Zer da, komunikabidengatik? Gaur berriro izan naute izpide. Irakurri duzu? Bai, zerbait bai. Tatu txarrengatik salaketa bat jaso nuela aipatzen dute. Horiek ere morba bilatzeagatik. Baina ez dut esaten gero salaketa hori kendu egin zidatela. Badakizu nolakoak diren, saldu egin behar. Nagusia gainean dauzkat. Presio handia jasaten abil eta nik lankideekin ordaintzen dut. Gero eta indar gitxiago daukat aurrera iteko, Naroa. Lasai, printzesa. Beti egin izan duzu aurrera eta oraingoan ere egingo duzu. Gaur niri tokatzen zait. Zer, urduri zaude Germanegaz hasi behar duzulako? Hainbeste nabaitzen zait. Bueno, momentuz, neuk bakarrik. Atzo bulegoan izan nintzen eta Germanek lankide berriak aurkeztu zizkidan. Ah, eta? Bueno, jatorrak dire dit. Pozik zaude ez da? Bai. Ba, neu bebai, zugatik. Naroa, barkatu. Azken aldian enaz oso santu ibili. Lasai, ez da ez gertatzen. Bai gertatzen da. Ia ez gara elkarrekin egon eta gainera apurtxo bat mutur beltzibili naiz. Ja, apurtxo bat. No, bale. Baina ez da zugatik izan. Etxu? Badakit, nekane. Denok izaten ditugu bolada txarrak eta hoiek ere pasa egiten dira. Eta gaitzerdik ikasteko balio badute. Ba bai. Beira, Koldogaz berbetan egon nintzen. Bai? Zeri buruz? Ba, bere eskarmentuari buruz. Badakizu bera beharrez lepo ibilizala.
eszedentzia hartzea erabaki dut. Zen, zuk? Gutaz baino ez dut arduratu gura. Benetan? Bai. Ikaragarri pozten naiz, nekane. Zer? Ui, nekane, kaixo. Kaixo. Banuen, etxera heltzeko gogoa. Zer? Beharrean zabiltza? Ez, papera hoi txukuntzen, baina, listo. Ta? Zu zer moduz? Zer moduz hartu dute eszedentziarena? Bueno, ba batzuk harritu egin dira, eta beste batzuk, espero nuen moduan postu. Hor konpon. Baina egina dago, ezta? Bai, bueno, dena den gauza bat esan behar dizut naroa. Baina ondin inok ez daki, beraz. Gogoratzen duzu, banketxean lapurreta egin zuen tipoa, aketza. Bai, Ba epaileak libre itxi du. nolatan. Bere aurka geneukan froga bakarra, ADN-arena, kutsatuta zegoelako. Ez da posible. Neuri be harrigarri egin zitzaidan. Eta gaur bertan laborategira joan naiz. Laborategian, sartu diren pertsona guztien izenak begiratu ditut, zerrenda batean. Eta batek arreta piztu dit. Enuelako ezagutzen. Ertzain baimendua ipintzen zuen. Eta gero, zenak bultzatuta edo, zentraleko fitxategira joan naiz. Eta badakizu zer? Izen hori ez da inondik agertzen. Faltsua da, naroa. Konturatzen zara. ADN-a baten batek kutsatu zuen. Ja. Eta horrek esan nahi du, ez duzula eszedentzia hartuko, ezta? Bueno, ba, ondino ez. Hau behintzate argitu arte. Zurekin alferrik da. Ez zaude zerre? Haserre? Zertarako? Ara nekane, ondo ezagutzen zaitut eta zesaten nahi duzu. Zaren bezalako maite zait. Ta nik bebaizu. Asko. Zorionekoa hilketarik edo injustiziarik ez dagoen eguna. Orduan oporretara joango gara. Zer dinozu? Ba ez dela bat ere erraza superheroi baten eskalaguna izatea. Honegin? Eskerrik asko eta barkatu. Negoziak amorratzen nengoen. Ondo egin duzu. Gainera, enaz largoze. Gero jango duzio zer. Eta? Berriren bat barkoaren kasuan? Bueno, hortxe gabiltza, ikertzen. Germanek ezin du zerikusirik izan leherketan. Bere izan da kaltetuena. Bueno, bera eta hildakoa, ez da? Bai, noski. Egoera hau ez da erreza inorentzat, ez da neuretzat be. Baina nik ikertu egin behar dut, hori da nire beharra. Badakit. Eitu, barko hori ez zuen itsasoak iruntzi. Baten batek leherrarazi zuen, eta hildako bat eragin zuen. Bai, takerna hori da, bai. Eta zuk diozu moduan German garbi badago, ba hobe denontzat. Baina nik erruduena topatu behar dut naroa. Eta bueno, hori gitxi balitz, beste zeo zer jakin dut. Komisarian sator bat daukagu. Nor? Nor uste duzu. Abelen susmoa daukat nik. Segur zaude? Momentuz ez dauka frogari, baina lortuko ditut. Nekane, kontu zibili. Hoxe bera esan dit Abelek. Erne ibiltzeko, infernuko zuloan amaitu gure ez badut. Hartuko dugu pelikulatxo bat geroko? Gaur berandu iritsiko naiz. Ze bat txandaldatu duzu? Ez. Amorante agaz geratuta nago. Ara bestea. Ez, serio. Aipatutako operazioa zuzendu behar dut gaur gauean. Hombre, hola, txika, ze ondo zuek ere hemen, ez? Eixo, Mimi. Ta, ze moduz, aspaldiko? Ba, ondo, badakizu, lan da lan. Bai, badakit Germanen enpresan hasi zarela. Pozik orduan, ez? Oso gustora. Ze ondo. Bueno, beste zerbait hartuko duzu eskatzera noa? Atera beste erronda bat. Vale. Nik gara ordo bat. Ok. Esan dit Germanek galdeketa egin dizula. Bai, nire beharra da. Ara, Germanek ez luke inoiz inoren bizia arriskuan jarriko.
dana emango luke enpresagatik eta langileengatik. Ulertzen du zure kezka, Mimi. Baina nik nire behar egin behar dut. Eta espero dut honek gure adiskidetasuna ez ondatzea. Ez noski. Ni gainera pozik nago zuzarelako kasuaren arduraduna. Eskerrik asko. Dekane, badakit ez diozula Germani minik eman nahi. Ez, berba emoten dizut. Baina emon beharreko pausuak dira. Ulertzen duzu ez da. Ale, iritsi dira garagalduak. Eta divertitzeko momentua. Badakizuel, Leok ligatu egin duela barra. Bai, ze? Moaz. Horrekin? Bai, jateko moduko nagoela zabalde. Eta bera ere bai ez. Bueno.